No pasa nada. Entonces, redoble de tambores, porque el primer premio Ana Mari Creye es para... Eskerrik asko denoi, eskerrik asko zuei bai denok elkarrekin egiteagatik, eta eskerrik asko Arantxa. Ez esatia, hemen gaudela batzuk hasi zialako jolasten, beste batzuk entrenatzen, jolasten, eta gutzako etzian izan referentek etzialako bisible izan, baina, gu hain bisible gea, gero eta gehiago, eta espero du referente izatea beste gaztientzako, atzetik datozenak, indartsu bultzatu, eta aber denok hemendik jarraitzen den. Eskerrik asko.